hizkuntza bihurtuta. Era bat horrela izan gabe ere, ulertzen didazue, nola orain bertan funtzionatzen du administrazio batek hizkuntza horretan, eta beraz, ez dago zuzertan eskatu ez zure funtzio guztiak hizkuntza horretan egiten dituzu. Irlandakoaz, zer gutxi, askotan aipatzen den gaia denez, eskat mapa horretan, ekarri dizuet beste adibideetako bat delako, pentsatzen nolabait zerbait ezagutzen dugula eta ez nuke askorik sartu nahi, gero zigorezkizuak ere tarte bat izateko eta nahiko nukeelakoa guztia gure ingurura ekarri. Duela 100 urte, Irlanden zati handiena gaeliko hiztuna zen, ez eta ikusten daina Belfast eta Dublinen eta nolabait Bretaña ondotik hurbilen zegoen eremua asimilazioa gertatzen ari zela, gero gosete handia ditu dena gertatu zen, krisi izugarri hori eta oraindik ere Irlandak ez du lortu horren aurreko biztanle izatea, horrek ekarri zuen immigrazio handia, heriotza kopuru izugarria eta hizkuntza ez da zer esanik ez. Eta hala ere ikusten duzue 1900ean, oraindik ere hizkuntza nola mendebaldeko leku desentetan eusten zioten, eta independentzia lortuta nola egin duen atzera batez ere gaeltak esaten ziren ere mogietan, eta gaur egun uste dut iztu gehien Dublinen daudela orain bertan ez. Fenomenoa zergatik dena eta porrota izan dute den, neurri handi baten onartuko dizute, baina gero ere badago beste elementu bat eta honekin ez dut gehiago sakonduko, zuen ego duzu gero hitz egingo dugu, baina batetik, independentzia lortu zuen oso atzeratuta zegoen, hiztunak ikusten dituzue oso sakabanatuta zeuden, Euskal Herrian gutxienez eremu konpaktatu baten izan ditugu eta gainera indartsu edo lortu da azte eta gainera parezpere daukan hizkuntza hegemonikoa munduko hizkuntza hegemonikoa da. Estoniarrak nolabait ingelesa konplize izan dezakete ordu arteko hegemonia zeukana gainditzeko. Ni sinetxita nago eta horretan ez dago zertan bat etorri, baina neure bidea ere badela, Blai Balarrak aipatzen zuen bezala, noski euskara sozializatu, universalizatu, baina ere beste hizkuntza batzuetara ere zabaltze horretan, hau da, bai betik ekin da euskarak eta beste goitik ekin da ingelesa batez ere, gaur egun Espainiara daukan hegemonia izugarri hori ere kolokan jarriko duela. Hau da, Euskal Herrian bizitzeko hizkuntz komuna izateari usteko bideetako bat hortik ere etorriko dela. Aldiz, Galesen edo Irlandan oso zaila daukate, ze beste hizkuntzaren munduko handiena da. Mundu osoan ibiltzeko hizkuntza da. Eta gusten badiazu beste bideo txiki baten, nola egin duen? Hau bateria. Se ambigutatea, hor adibidez espainola testuinguru horretan, se ambigutatea. Hau ezagun duzu, batzuentzat polemiko izan nintzaldi bada, nolait hor badaukate polazak eta talde batek Euskal hil behar dela planteatzen den zera bat, ideia bat eta neurri bat ere konpartitzen dudan, hau da. Entzuko duzu zergatik eta gero hitz egingo dugu. Hor adibidez espainola testuinguru horretan, hizkuntza zapaldu da, eta hori badakigu estatu batuetan adibidez, inglesa da nagusi eta espainola da bigarren hizkuntza. Bueno, gure artean, inglesa hartzen arian indarra, hemen Euskal Herria, beti azimez irakurtzen gauza oso negatiboa inglesa egun zen. Esan az, inglesa da imperioaren hizkuntza. Eta ez, inglesa izan daiteke zapaltzailea estatu batuetan, izan daiteke zapaltzailea Inglaterran, baina modu egin, nahi tesia da, ez duzu nartuko da, inglesaiak galdu du ere bere edizitatean. Nire tesia da, inglesaiak galdu duela mundua, globalizazioan, ez daukala erreferente etnikorik. Ez daukala erreferente etniko anglo hori galdu duela. Eta hori beraz, inglesa, eta hori zizek maiteak asko erabiltzen duitz hori, o esaldia, o tesia, inglesaiak dentala gure denon hizkuntza, bakizuna. Multikulturalismoan kudeatzailea da. Bate batek kudeatu egiten du. Eta Inglaterran adibidez, desagertzen den identitatea inglesa zan, ze hori gauza konkretu egin dira, demago ondala 5 urte arte, inglesak ez zuten beharrik beraien inglestasuna azpimarratzeko.
Eta beste guztiak zauden markatuta. Zan nahi dut, eskozezak, galestarrak, gehi eta lesbiarrak, karimitako beltzak, hori guztiak ziren multikulturalismoen sujetua. Baina inglesa bera ezen inoiz multikulturalismoen sujetua. Inglesa azpia zegoen, baina bera zen kudeatzailean. Bueno, uste dut esan dago eta Euskal Gintzako zati batetik espantukasi diren arren oso ideia interesgarria dela, neurri baten ere, Estoniatik eta hegemoniaen ideiarekin badatorrelako, ez? Zuk daukazunean besteak dira markatzen direnak, eta zeurea da 0 gradua, da normaltasuna izango litzatekena. Eta neurri horretatik, nazioartean asko eta nabarmentzen duen mapa hau da, hor ikusten duzuen, Arabak entratu zen dena 45 urteko ibilbidea da, beste 10 pasa dira, Europan oso zaila da sinesten, ez? Eta hizkuntza batek horrela aurrera egitea, Gasteizen eta Lautadan beste ia inork egin ez du ez gauza bada, ez? Irlandan ikusi dugu, ezinean egon dira. Gurean ikusi dugu urreko belaunaldiak zebide egiten duen, baina 0 iztur zeuden lekuan, 1 zegoen lekuan. Orain dauzkagu Lautadako herrian, dagoen bueltan zatu dut 90 marretik gora berrogei hurbiltzen, eta ia azken datuetan zera hartzen den, baina hau da, ia iztunen erdiek izatera, hizkuntza gutxitu baten lekuan ia inon ere egin. Ez da, gogoratu Alsazian, 20 urtean, Frantzia moduko estatu batek bere tresneria guztiarekin lortu zuela hori. Orduan, guk ere baloratu beharreko elementu daukagu. Goian agertzen da, asko kritikatu edo kezka agertu dutena, ez gehien hitz egiten zen ere guetan nola igatzen ari den, nola ez garen ari edo ez diren ari asmatzen, arnaz guretan, hizkuntzari eusten. Baina horren ikusten duzu beste datu bat, umeak, batez ere erkidegoan eta Nafarroa erabat euskaldun datoz. Gero, hortik ikusi bat dugu, zertan ez dugun asmatzen, hizkuntza nolabait hegemoniko izan da den, eta nik hor pista batzuk edo ideia batzuk baditu, eta hauek dira adibidez iragarki batzuk, telefonia konpainia batek edo telebistako plataforma batek eskaintzen dituenak. Badauzkagu telesaiak, badauzkagu pelikulak, euskaraz egiten digute iragarkia, baina gero produktu hori ez da euskaraz. Orduan, lehenko artikuloetako baten agertzen zen gallegitzazio i euskaritzazio kontzeptu erabiltzante katalanez. Gallegitzazio uste eta saldu dugu, ez pixkat beldur hori gaztelera urbilde galizierarekin neurri baten pasaden hori, ez hainbeste urbilde duela gaztelera, baina ñabardura batzuk eduta askotan ezin direla bereizi, eta katalanek badute beldur hori, ez hainbeste ez transmititzea, baizik eta urtzen joatea. Eta euskaritzazio hori, esaten zuen iaztatzen, ez du joko atzera, baina gutxi gora bera, hizkuntza batek berezko funtzioa galtzea eta eremu simbolikoan gelditzea. Eta askotan hori da egiten duguna, ez, eta hemen iragarpenetan ikusten duzue, hau da oso herri euskaldunetako agenda bat, asteburu, ez da gizte asteburu, apirilekoa dira, eta nolabait, karnasgune horietan sinestu dute euskaraz bizi direla. Baina asteburu horretako agenda espainolez da, erabat. Akaso, esan dut, nik ez dut beharrik ere, nik berez den kablean eta bizi naiz, baina ikusten duzu, etxera gatozen dut ez torren beste, lehen nahi patu dut, ordu dauzka datuan, eguneko persona bakoitzak 4 orduz ikusten dut telebista, edo doko piztuta telebista. Gasteizen, Bilbon, zein agoteriko dozen jarretan. Eta hor nagusiki espainola da, ia hegemoniko. Aipatzen dudan plataforma honek, egun bat kanale emango dizkigu, euskaraz dauden guztiak bai, baina beste nazioarteko plataforma hori guztiek, fikzio hori guztia, nolabait isialderekin lotzen dugun telesaiak, filmak, hori guztiak espainolez euskagu. Eta badaukagu ingelesez ikusteko aukera, baina euskarazko azpidatzi sinpli batzuk hartzea, lingüistika erabilka estizen zen, baina horretarako hain beharki egitengo zen neurri hori, ez daukagu punko daitzen ditugu plataformetan. Beste adibidea, nola asteburuko programazioa oso ari euskalduna dira,
hau argazki bada beste herri euskaldun batekoa, ez da oso ikusten, hor dago zineklub bat, eta azpian sinopsiak daude, hau da, talde antolatzen duten informazio guztia euskaraz ematen dute. Ez euskaraz bizi dira, ez da elebitan egin bidarik ere. Baina produktua bera gero gazteleraz jasotzen dute. Ez da espainolezko produktu bat, hau da. García Márquez zorionez, badakigurez hizkuntza jatorrezkoen ikusiko oso ondo dago euskaraz ere izatea, baina lujo hori aprobetxatuko dugu. Baina mundura joateko, hau da, estatu honetako filmak ekartzeko, Alemaniakoak, Errusiakoak, derrikor pasara dugun zubia baldin bada, zerbait eskarren dut. Eta hizkuntza txikiek argi daukaten bideoa da, itzulpena, eta ez dagoela besterik, eta filmetaz eta hitz egin duen bezala, hau da, Donostian egontzen ziklo bat, oso jende ezagunak gustuko zuen liburu bat ekartzea. Eta noski, kasu horretan ez, baina lehen janbio, John Berger du gustuko, nik ere bai, John Berger aurten doia zintzitzen ez? Eta zale asko dut Euskal Herrian, eta ez daukagu bere liburu bat euskaraz. Zenbun bauan hilzitzaigun, eta ez daukagu bere liburu bat euskaraz. Gereiren itzalak, holako fenomeno mediatiko eta zera izan zena, bai zinema, bai lehenago liburu bezala, alde guztietan irakurtzen ari zena, mai inguruak irratsaioak egin zitzaizkion, eta euskaraz egin ziren, ez daukagu horri buruz hitz egin genuen euskaraz. Txio batzuk, ez? Naomi Klein eta aldaketa klimatikoari buruzkoa liburu garrantzitsua, baina ez daukagu euskara. Euskaraz egin dituzte txioak, kendu ditut izenak, ez da berdin du horri zanen, baina gero liburua espainol jarri dute. Noski, dikotomi ere badakazu, ez zer egin dut, ez dagoelako ez dut irakurriko. Ez zer egin dut, ez dut ikusiko filme ez dagoelako. Baina, badakizunez ez dugu zertan itzuli ere, eta hor katiatuta gabiltza.